Namaste. Neure bihotzak zeure bihotza agurtzen du. Gaurko saioan, yoga eta ipuinak uztartuko ditugu. Jogipuinak saioa da, eta nerekin batera, Sara eta Oian daude. Zuekin, yoga egiteko. Yoga zer den ez dakizula. Lasai egon, ze oso erreza da. Begira, ez da bat ere konplikatua. Yogak batasuna esan nahi du. Burua, bihotza eta gorputza bat egiten dugunean yoga egiten dugu. Gorputza mugitzeko, sendotzeko, indartzeko, asanak egingo ditugu, jarrerak egingo ditugu. Animaliak imitatuko ditugu. Yogak natura imitatzen duelako. Horregatik askotan eskatuko dizut, geldi egotea zuhaitz bat bezalaxe, horrela oreka landuko dugu. Eta bihotzean erreparatu, begiak itxi eta taupadak entzungo ditugu. Bihotzean maite dugun guztia dagoelako. Eta buruko pentsamenduak txukuntzeko eta garbitzeko ere ariketak egingo ditugu. Horrela, buruak, bihotzak eta gorputzak bat egingo dute. Askotan eskatuko dizut, isilik egotea. Bai, buruak eta bihotzak isiltasuna behar dutelako lasaitzeko. Yogak esan bezala, burua, bihotza eta gorputza ondo ezagutzeko balio digu. Eta den bezalakoa onartzeko, bai, ze gure mugak zeintzuk diren ezagutu behar ditugu. Baina baita ere, zeintzuk diren gure doaiak. Eta gure doaiak garatzeko ere baliagarria da. Hortaz, entzun ondo, yoga edonork egin dezake, zaren bezalakoa, zarela, perfektua zarelako. Eta bestela, entzun, gudu urketariaren ipuina. Gon? Aspaldi handian, bazen urketari bat, gudu izenekoa, Indiako herri txiki batean bizi zen. Aspaldian zenez, etzegoen iturririk, etxeetan, eta orduan, goizero, jaiki orduko, guduk yoga egiten zuen. Eta gero, iturburura jaten zen bere bi ontziak hartuta. Iturburuan, ontziak bete makilaren aldamenetan zintzilikatu eta sorbala gainean hartuta, jipi-japa, herrira joaten zen. Eta herriko plazan, bertako herrikideei eta biztanleei ura saltzen zien. Amaitutakoan, etxera abiatzen zen, harin horrela bai, pixurik gabe, jipi. Eta holaxe, egun bat bai eta beste bat ere bai. Itxura batean, bi ontziak berdinak ziren, baina bietako bat pitzatuta zegoen eta hortaz ura galdu egiten zuen. Horrekatik, gudu urketaria plazara joaten zenean, ontzi bat bete egoten zen, baina bestea bakarrik erdizka betea egoten zen. Egun batean, hoi baino goizago egun baten, ze gertatu zen? Guduk entzun zuen. Gudu! Begiratu zuen alde batera, begiratu zuen bestera, eta ez zuen inor ikusi. Konturatu zen, ontziak hitz egiten ziola, pitzatutako ontzia zen. Gudu barka jazu, nire erruz ez duzu diru nahikorik irabazten nik ura galtzen dudalako. Eta orduan Guduk esan zion, entzun ondo, etxerako itzulian erreparatu jozu bide bazterrari. Eta pitzatutako ontziak halaxe egin zuen, eta etxera iritsi zirenean, esan zion, "Ua! Ikusi ditut bide bazterrean jaiotako loreak, guztiak zoragarriak iruditu zaizkit, guztiak ziren desberdinak, batzuk gorriak, laranjak, horiak, berdeak, urdinak, moreak, guztiak gustatu zaizkit." Eta orduan esan zion urketariak, zure erruzez, zuri esker
jaio dira bide bazterreko lore guzti horiek, zuk ere baduzulako zer eman. Eta hurrengo goizean, pozik eta alegera bidaiatu zuen horrelaxe, makilaren alboan zintzilikaturik, jakin bazekielako, bazuela zer eman. Jakin bazekielako, zen bezalakoa izan da, perfektoa zela. Namaste. Zuk ere gonjo? Tira, orain badakizu, zu ere, zaren bezalakoa zarela, perfektua zarela, eta yoga eginez gero ondo sentituko zarela. Yoga metodo bada, ondo sentitzeko, eta zer egin behar duzu? Arnasketak egin behar ditugu, burua eta bihotza lasaitzeko. Pentsaera baikorra ezarriko dugu buruan. Asanak egingo dutugu, gorputza indartzeko, sendotzeko, malgua bihurtzeko. Eta gero hori bai, atseden hartu beharra dago, erlajazio bat eginez, buruak, bihotzak eta gorputzak bat egin dezaten. Hasteko prest? Arnasketakin hasiko gara. Bizkarra zuzen duzula, jarriko dugu. Eskutxo bat, hemen sabelean, eta besteare bai, tira ba. Orain, eskatuko dizut, begiak istea. Holaxe, ausarta baldin bazara begiak itxi, eskubiak sabelean dituzula, irudikatu zure sabela puztuki badala. Sudurzuloetatik arnasa hartzen dezula goxo-goxo, eta zure sabela puztuki baten antzera puztu egiten dela, eta arnasa botatzerakean sudurzuloetatik despuztu egiten dela. Eta beste bain ere bai, hartu arnasa, puztu sabela, sentitu eskuak, eta utzi arnasa ateratzen sudurzuloetatik. 3. aldi bat egingo dugu, hartu arnasa poliki sudurzuloetatik, eta sudurzuloetatik bota eta despuztu. Eskutxo bat horrutzi, eta bestea jarriko da horrelaxe bihotzaren parean. Orain, arnasa, areagotu egingo dugu orduan hasi. Puztu lehenengo sabela, eta orain bularra, puztukia handia bihurtu delako, eta arnasarekin eskua aldendu egiten da. Eta arnasa botatzerakoan eskua hurbildu egiten da. Berriz ere bai, hartu arnasa, puztu, eta despuzterakoan arnasa sudurzuloetatik bota eta eskua hurbildu egiten da. 3. aldiz, dena 3 aldiz errepikatuko dugu, hartu arnasa, eta bota. Eskubiak bihotzean, sentitu taupadak. Hortxe zure bihotzean maite duzun guztia dago. Orain, eskubiak buru gainean jarriko ditugu, begira. Behatz lodiekin belarriak itxi. Eta beste behatzak erabiliko ditugu edo atzamarrak, erabiliko ditugu hementxe buruan olaxe kasko bat balitz bezalaxe. Erlearen soinua imitatuko dugu, eta arnasketa honek, izugarri lasaitzen gaitu hortaz, hartu arnasa sudurzuloetatik, eta erlearen soinu egin. Oso ondo, baina berriz ere bai, imaginatu erlea orain, handiagoa dela, erlezar bat. Hartu arnasa, suabe, goxo, sudurzuloetatik. Eta... Hirugarren aldiz. Oso ondo, orain eskutxoak jarrelaxe belaunen gainen, batu behatz lodia eta nagusia. Itxi begiak, eta erreparatu jazu, zure barruko eguraldiari. Ze eguraldi egiten du zure gorputz barruan? Tira, sekretuko bat kontatzeko garaia heldu da.
aspaldian, munduaren hasieran, jainkoak eta jainkosak, gizonezkoak eta emakumezkoak guztiak elkarrekin bizi ziren. Bai, eta guztiak, ahal guztidunak ziren, bazuten giltza bat, urrezko eguzkiaren giltza, eta giltzari esker, nahi zuten guztia lortzen zuten, hori bai, egiazki jokatu behar zuten. Gertatu zen, munduak aurrera egiten zuen heinean, gizonezko eta emakumezko batzuk nola esan, ez zutela behar bezala giltza erabili. Horregatik, jainkoak eta jainkosak bildu egin ziren, biltzar nagusi bat egin zuten. Eta erabaki zuten, gizonezkoi eta emakumezkoi giltza kentzea. Baina orduan, jainkosa txiki batek esan zen, hori ezinezkoa da. Giltza beraiena da eta beraien eskubidea da. Eta arrazoi osoa zuen, mundu guztiak du giltza hori izateko eskubidea, hortaz, zer egin? Eta jainko batek esan zuen eskutatzea, litzekenla, hoberena, eta alaxe egin zuten, giltza eskutatzea pentsatu zuten, non ordea, hor izan kontua. Jainko batek esan zuen, nik uste munduko mendirik altuenean izango litzekela idea ona. Eta orduan jainkosa txikiak esan zuen, hori ezinezkoa da. Berehala aurkituko dute. Eta hori ere egia zen, hortaz, nun ezkutatu. Beste batek esan zuen, agian ideia ona litzatekela, munduko leize zulorik sakonenean, baina berriz ere jainkosak esan zuen, ezinezkoa da berehala aurkituko dute. Eta pentsatu, aritu ziren eta izkenerako jainkosa txikiak esan zuen, nik badakit, munduan azkena begiratuko duten tokian. Norberaren bihotzean. Halaxe orduz geroztik, mundu guztiak, gizonezko eta emakumezko guztiak, zuk eta nik, eta Oianek eta Sarak eta danak, bihotzean urrezko eguzkiaren giltza dugu, eta giltza horri esker nahi dugun guztia lortzeko ahalmena dugu. Eta namaste. Tira, pentsaera baikorra ezartzeko garaia da. Orain badakizu, guztion bihotzean urrezko eguzkiaren giltza dagoela, eta bihotzarekin konektatu beharra daukagu. Baina buruan, pentsaera baikorra ezarriko dugu. Hortaz, jarri lehen bezalaxe, esku bat hementxe sabelean, bestea bihotzaren parean. Oso ondo. Orain, hartu arnasa, sudur zuretatik, eta arnasa botatzearekin batera errepikatuko dugu, bai eta bai, nik ahal dut. Bai eta bai, nik ahal dut. Hartu berriz ere arnasa, puztu birikak airez, oso ondo, bai eta bai, nik ahal dut. Eta izkenekoa, bai eta bai, nik ahal dut. Eskubiak bihotzean. Maite duzun guztia hortxe dago bihotzean. Nahi duzuna lortzeko giltza hortxe duzu bihotzean. Oso ondo? Orain, burua eta bihotza pixkatxo bat lasaitu ditugu, asanak egiteko garaia da. Hortaz, txuti jarriko gara. Asanak egiteko garaia da. Zer dira asanak? Asanak dira jogako jarrerak, gorputza indartzeko, sendotzeko eta malgu bihurtzeko jarrerak.
Eta hori egiteko, ipuintxo bat kontatuko dizuet. Ez dakit zuek inoiz haserretu zareten. Baina beti haserre bizi zen erregearen kasua kontatu nahi dizuet orain. Begira, bazen behin, errege bat, beti haserre zegoena. Amorruak janda bizi zen, eta orduan zer egiten zuen? Borrokak asmatzen zituen jendeari min egiteko. Hala ba, goazen danok batera egitea. Hanka bat, eskubiko hanka aurrera. Pum! Tolestu belauna. Oso ondo. Orain, ezpata helduko dugu eskuekin. Elkartu, behatz nagusiak eta potoloak. Oso ondo. Arnasa sudur zuloetatik hartuz, goratu besoak. Eta erregeak zer egiten zuen, borrokatu. Hartu arnasa eta aruntz. Hartu arnasa eta erdira. Hartu arnasa, gora besoak. Eta orain lasai eskuak, bihotzea, aurreko hanka, atzera. Borroka amaitu zenean, haserre jarraitzen zuen. Hortaz, beste borroka bat asmatzen zuen. Orain beste hanka aurrera. Berriz ere ezpata hartuko dugu, heldu eskuekin ezpata zorrotza. Tolestu ondo belauna, oso ondo. Venga, arnaz hartu sudur zuloetatik. Luzatu besoak, gora. Oso ondo eta orain, hartu arnasa eta aruntz. Hartu arnasa eta erdira. Goratu besoak. Eta lasai, eskuak bihotzea. Eta hanka atzera. Holaxe ba. Borrokan aritu ostean, zer gertatu zitzaion erregeari? Bakarrik geratu zera. Mundu guztiarekin haserre bizi zen, mundu guztiarekin borrokatu zen. Eta ezkenerako, bakarrik eta triste. Eta batez ere oso zorigaiztoko sentitzen zen. Orduan entzun zuen, mendiaren gailurrean, bai, hanka puntxetan jarri, jogi jakintxu bat bizi zela. Eta jogi hark lagunduko zuela. Hala ba, bitan pentsatu gabe, erregea martxan jarritzen. Ibili, pasora heldu zen arte. Eta zer gertatu zen? Zuhaitz baten adarrean, goazen zuhaitza egitera. A ber, jarri pixua ezkerreko hankan, eskubia gainean. Eta hortxe, zuhaitz zabal baten adarraren gainean zertzegoen arrano bat. Holaxe gurutzatu hanka bat, jeitsi besoak elkarturiko laxe, oain aurretik pasatu bat, eta hantxe. Geldi, arranoa. Erregeak arrano hura ikusi zuenean. Sartu zitzaion berriz ere mina emateko gogoa. Hala ba, belauniko jarri zen, jarri belauniko. Ate hankat, hori da. Geziontzitik atera zuen gezi bat, tenkatu zuen arkua, eta hantxe dago arranoa adarraren gainean, bai? Orduan, hartu arnasa eta tenkatu arkua. Arnasa botatzerako garaien gezi askatuko dugu. Kakazarra! Egan, arranoa desagertu egin zen. Erregeak, amorrazioak janda zegoen. Berriz ere bai, beste hanka aterako dugu orain, beste hanka aurrera, gezi bat hartu, gezi berri bat, eta handago. Venga, tenkatu arkua, tenkatu hartu arnasa. Arnasa botatzearekin batera askatuko dugu gezia. Kakazarra! Katutxo bat hankartetik pasatu zitzaion erregeari, kaldu zuen oreka, eta amorruak janda zegoen. Baina katutxoak aldiz luzatu zuen lasai. Bere gorputza eta arnasa hartu zatera burua, venga, goazen oian. Eta arnasa botaz, luzatu zuen beste aldera. Berriz ere bai. Holaxe, oso ondo. Begiratu zuen holaxe aldamenera, eta ze ikusiko eta... Txakurra zetorren, ziztu bizian, aldeintzon. Eta txakurra etorri zenean, lotxagabe, luzatu zuen gorputza, venga, guazen luzatzea gorputza, altxatu zuen hanka bat, eta pixa eintzon!
Eta hori bakarrik ez. Lotxa izpirik gabe, beste hanka ere altxatu zuen, goazen altxatu, eta berriz ere pixe egiten jarraitu zuen. Oso ondo. Eta gero, katutxoaren atzetik iesean joan zen. Ai, erregeak, amorraziota, aserra jarraitzen zon, baina erabaki zuen, jun behartzuela jogi jakintxura ikustera. Hala ba, abiatu zen, venga, pozen. Hartu arnasa. Halako batean, heldu zen jogi jakintxuenera. Antxe zegoen, lasai. Eta erregeak esan zion. Izu, zurekin hitz egin beharra daukat. Eta oraintxe, jogiak esan zion. Egurra egin beharra dago eta gero hitz eginen dugu. Eta namaste. Aizu, eta june egitzan, holaxe. Eta erregeak gelditzu izan. Gelditzu izan aserre batekin. Baina beste remediorik ez zuen. Jogiarekin hitz egin behar zuen eta tira, egurra egiten hasi zen. Hala ba, aizkor hartuko dugu, hankak zabal-zabal eginda jarri, tolestu beilaunak oso importantea da. Aizkora heldu, holaxe luzatu berriz ere eskuak, bai? Arnasa, badakizu nondik hartzen den, ezta? Sudur zuloetatik, eta oraingoan bai, ahotik botako dugu. Prest, egurra egiteko? Venga ba, 1, 2 eta 3. Ha! Hartu arnasa sudur zuloetatik eta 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 ha! Eta izkena hartu arnasa sudur zuloetatik eta ha! Eta izkenerako. Konturatu zen, parra egiten ari zela. Konturatu zen irribarrea atera zitzaiola. Eta orduan, juntzen, jogi jakintxuenera. Santzen, aizu, zurekin hitz egin behar dut. Begira, egurra egin dut eta orain zurekin hitz egin nahi nuke. Eta zer santzian jogi jakintxuak? Oso ondo. Arroz esnea sukaldatu eta gero hitz eginen dugun namaste. Eta holaxe, berriz ere desagertu egin zen. Eta bakarrik geratu zen erregea. Baina pentsatu zuen, tira, lehen sukaldatu eta kitxo. Ea ba, hortaz, orain eseri egingo gara. Arroz esnea prestatu behar dugu. Zabal-zabalekin, hankak. Hementxe aurrean, arroz zakukara handi bat. Baina ze gertatzen da, arroza leonak eta txarrak bereizi gabe daude. Hortaz, hartu arrozale bat, holaxe besoak goratuz eraman argitara, hartu arnasa, eta arrozale hau ona da, hortaz hemengo zakuan sartuko du. Hartu besta bat, goratu holaxe arnasa hartzen dezun bitartean, eta hau zer da hoian? Txarra da, hortaz hemen sartuko dugu. Berriz ere bai, holaxe etorri, hartu, goratu. Hau sara zer da ondo ikuste zuzuk? Ona, bai, hortaz hemen sartuko dugu berriz ere bai, hartu beste bat, goratu. Hau ere ona, hortaz hemen berriz ere bai, goratu, eta hau txarra da, hau txarra hemen Eta beste behin, hartu. Eta hau ze izango da hoian? Ona! Ze ondo! Tira ba, orduan orain, elkartu hankak, ontzia egiteko. Oso ondo! Elkartu laxe. Arrozale onak sartuko ditugu, esneare bai, blup. Eta sua piztu berren daukagu, hortaz. Elkartu eskuak eta igurtzi fuerte. Hori da. Holaxe, ukalondoak pixkat goratu, holaxe, oso ondo, eta sorbaldak lasaitu, eta ea bero sentitzen dikuzen. Beroa sentitzen duzen garaien hori da, sua piztu dela.
Xa! Neri biztu zait! Tira ba, guain, elkartu eskuak. Goiarea egiteko. Heldu eta orain egin behar dugu erein, arroz esnea. Goxo egiteko. Venga, ba, erein. Guazen. Atzeak ajuten gehan egingo dugu arnasa hartu. Eta aurreak agatu zenen arnasa bota. Hartu. Bota. Oain bestaldera. Hartu. Oso ondo. Bota. Hartu arnasa. Bai usain goxoa. Eta holaxe, ze gertatu zitzaion erregeari? Ba, poliki. Nekearen nekez. Ba, lo geratu zela. Eta horrela, atseden hartzeko garaia da. Erlajazioa egiteko garaia da. Arnasketak egin ditugu. Pentsaera baikorra ezarri dugu. Asanak egin ditugu gorputza mugituz. Eta orain, buruak, bihotzak eta gorputzak bat egin dezaten, atseden hartu beharra daukagu. Hortaz, etzan zaitez, nahi izan ezkeo buruz gora, nahi izan ezkeo buruz bera. Imaginatu, zure etxeko logelan zaudela itxi begiak eta entzun nere hitzak. Orain, ametxetan egongo bazina bezala, zure ondora, hodei hegalari bat agertu da. Zuk, salto handi bat ematen duzu eta hodei hegalariaren gainean jartzen zara. Bigun-biguna da hodeia. Eta hodeiak, poliki egan eginez, zeru goienetara eramaten zaitu. Eta zeru goienetan airea epela da eta aurpegian sentitzen duzu. Hodeinaren usaia goxo-goxoa da. Bai gustora zaudena. Hodeia, poliki eta pixkanaka eguzkirantza hurbiltzen ari da. Eta zuk, eguzkiaren izpiak, inarrak aurpegian sentitzen dituzu. Eta epeltasuna, berotasuna sentitzen duzu. Eta bihotza pozik jarri da. Pixka bat geixiago hurbiltzen zara eguzkira eta eguzki halako batean, txikia bihurtu da eta zure bihotzean sartu da. Orain, zure bihotzak dir egiten du. Eguzki dibertaitsuaren antzera dir egiten du. Nere bihotzak 1000 eguzki dirdaitsuen antzera dir egiten du. Eta erdian, diz eginez, urrezko eguzkiaren giltza dago. Eta hortxe ikusten duzu zure giltza, indarrez, kemenez eta almenez betetzen zaituen giltza, zuk nahi duzuna lortzeko ahalmena emango dizun urrezko giltza. Hartu arnasa sakon. Itzultzeko garaia da. Berriz ere zure hodeiaren gainean ikusten duzu zeure burua. Eta hodeiak itzulerako bidaia hartu du. Bazatoz eta hemen zaude. Hartu arnasa, luzatu gorputza, tenkatu gorputza, ximurtu aurpegia. Atea mingaina. Luzatu gorputza. Oso ondo. Eta pixkanaka. Berriz ere eseri egingo zara, saioari amaiera emateko.
Tira, honen bestez, saioaren amaierara heldu gara, egin ditugu bai, arnasketak, pentsaera baikorra, sanak, atsedena, eta orain amaiera emateko ipuintxo bat kontatu nahi dizuet. Begoña Ibarrolaren ipuina da, nik moldaketa txikitxo bat egin dut, eta ipuinaren titulua Adar bakar urdina da. Behin baten, Pierres izeneko mutikoak entzun zuen ipui bat, adar bakar urdinaren ipuina zen. Bere anai zarrenak kontatu zion. Bai, ze Jurgiri izugarri gustatzen zitzaion bere anai zarrenak kontatzen zituen ipuinak entzutera. Eta bere anaiari izugarri kostatzen zitzaion Jurgiri ipuinak kontatzea beti aho zabalik entzuten zituelako. Eta gauzea da, hainbeste gustatu zitzaion adar bakarraren ipuina, galdetu egin ziola. Eta adar bakar urdina nora joan zen? Eta orduan anai zarrenak esan zion, uste dut munduko mendirik altuenera joan zela, bai. Eta orduan, gau hartan, Jurgi, ametsetan eta ilusioz beterik, munduko mendirik altuenera joan zen, baina ez zuen aurkitu adar bakar urdina. Eta orduan, hurrengo goizean, gosaltzerako garaian anaiari esan zion, aizu, seguru zaude adar bakar urdina munduko mendirik altuenera joan zela? Zeni atzo gauean egon nintzen eta anetzegoen. Jakina! Oso bakarrik sentitzen zen, eta orduan munduko leize zulorik sakonenera joan zen. Eta gau hartan, Jurgik, berriz ere ilusioz beterik, ametsetan munduko leize zulorik sakonenera joan zen adar bakar urdinaren bila, baina ez zuen aurkitu, ez? Eta hurrengo goizean esnatu zenean pixkatxo bat aserrea anaiari esan zion, aizu! Atzo munduko leize zulori sakonenean egon nintzen eta anetzegoen adar bakar urdina. Bai, badakit, baso magikora joan zelako, bai, baso magikoan dago. Gau hartan, Jurgik esploratzaile jantziak soinean jarri, eta joan zen ametsetan eta ilusioz beterik baso magikora. Eta baso magikora ailegatu zenean, hantxe zeuden, holaxe, zuriz jantzitako maitagarriak, eta nomoak eta iratxoak, eta zuhaitzak hitz egiten zuten. Eta orduan, kontatu zien, bera baso magikora joan zela adar bakar urdinaren bila. Eta hitz horiek esan orduko, haize bolada zakar bat etorri zen. Eta maitegarriak haienatu egin ziren, eta nomoak eta iratxoa joan egin ziren. Eta mututu egin ziren zuhaitzak. Jurgi bakarrik geratu zen. Eta beldurra sentitu zuen. Eta orduan, dena ilun zegoelarik taupada batzuk entzun zituen. Eta gero, urratxo batzuk, tas. Eta alde batera begiratu zuen. Eta gero bestera, eta... Haize polita zean! Badakizu, zure bila ibili naiz, munduko mendirik altuenera joan nintzen, eta gero munduko leize zulorik sakonenera. Nire laguna izan nahi duzu, nirekin etorriko zara ikastolara. Eta orduan, adar bakar urdinak parre egin zuen, eta esan zion, ez zela berarekin joango. Berarekin joaten baldin bazan, hil egingo zala. Berak, baso magikoko airea arnasten zuela, baso magikoko janaria jaten zuela. Eta gero, galdetu zion, baina zuk zertako nahi duzu ni zurekin ikastolara joatea? Eta orduan, Jurgik egiazki jokatu zuen eta santzion, libidia emateko. Zezu haintzera polita, nirekin etortzen baldin bazara mundu guztiak nire laguna izan nahiko du. Eta orduan, adar bakar urdinak esan zion, kontxo, zuk benetan nahi duzuna
lagunak izatea da, eta horretan lagunduko zaitut. Eta orduan, behaldiko irrintzi bat bota zuen, eta hasi ziren baso magikora mundu guztiko animaliak agertzen. Hantxe agertu ziren tigreak, elefanteak eta krokodiloak, txoriak, urtsintxak eta txorimaloak. Eta petezan berriz ere iratxoz, maitagarriz eta nomoz basoa eta guztiak ere kantuan hasi ziren, bai! Eta kantatzen zuten, punka, punka, punkaka, punka, punka, pilpirika. Bihotza, bihotza, pumpaka, bihotza, bihotza, pilpirika. Punka, punka, punkaka, punka, punka, pilpirika. Bihotza, bihotza, pumpaka, bihotza, bihotza, pilpirika. Ei, lagun, jakintzazu, ei, lagun, entzunzazu. Burua jakin ezin duena, bihotzak sentitzen dakiela. Punka, punka, punkaka, punka, punka, pilpirika. Punka, punka, punkaka, punka, punka, pilpirika. Bihotza, bihotza, pumpaka, bihotza, bihotza, pilpirika. Eta holaxe, kantuan gau osoan eman ondorenen, esnatu zen Jurgi hurrengo egunean pozik eta alegera. Sartu zen sukaldean eta nahiari esan zion, badakizu! Aurkitu dut adar bakar urdina, bete da nire naia. Eta gero, pozik asko gosaldu zuen eta ikastolara joan zen, jakin bazekielako. Baso magikoan lagunak egin baldin bazituen, ikastolan ere egingo zituela. Eta ala bazan edo ez bazan, basar dadila kala bazan, eta atera dadila Durangoko liburu azokan. Tira, amaiera emango diogu, elkarrekin, eta horretarako eskuak batuko ditugu bihotzaren parean gogoratuz, benetan bihotzean dagoela maite dugun guztia. Hartu arnasa sudur zuloetatik, goratu besoak. Eta gogoan izan, burua jakin ezin duena, bihotzak sentitzen dakiela. Namaste. Neure bihotzak zeure bihotza agurtzen du.